plantilla osoa kaleratzeko espedientea zabaldu da. Gogoratu nahi dugu ere, Fagor Bank erabiltzeko duen baldintzetako bat Baiaran mantendu beharreko enplegua dela. Hau gutxienez, 350 langileak behar ziren Fagor Bank erabiltzeko. Parade jaunari eskatzen dio gauza da, gutxe bertan alde batera iztea bere proiektu hau, eta ez ditzala inolako gesto hori jarri beste etorri daitezkeen proiektuei. Eusko Jaurlaritzari, Foru Aldundi eta beste instituzioei etorri daitezkeen proiektu industrialik lotutako proiektuak laguntzea eskatzen diegu. Baita proiektu industrialak bultzatzeko deia egin ere. Beraz, udaletxe hori gauza bera eskatzen dio. Bere neurrian, izan dezakeen influentzia instituzio haurei gauza bera eskatzea. Bitartekan izatea, Fagor taldea eta Mondragon korporazioarekin etorri daitezkeen proiektu industriak bultzatuz eta Arrasateko industria bultzatuz. Azken finean, guzti honek dakarrena, Arrasateko eta Euskal Herriko desindustrializazioa da, eta horrekin batera, herriaren aberastasuna urritzea eta deserosotasun soziala. Orain arte, Arrasate industria arrakastatsuaren adibide izan da, berean jarri dezala. Eta ez bezala, bezalako industria bat jausten dutxe. Edesa eta giz ere zitsi. Eskerrik asko.